Kaixo, aito! Arratsaldeon. Zeus! Oso ondo? Hola! Pozik ikusten zaizu. Bai, guztan egin. Gauza bat esango, pixkat ez du lakin dabe, así que batzutan igual ataskatu izan ez du lakin Ez preocupatu horrean. Aito, zaiteu. Bai. Agauzaria eta okak ezpanago 2009 urtean hasi ziren, ez? Uste lehenu esango nuke. Amerika, justo temporada bena ziren, Amerikako azagoan ez hasiko ziren. Guain duetan, baina usteet izan zala... Amar bukaeran hasi nintzen da, 11 osoikan ninun. Bai. Amerika. Ai, beti ezaten euskola bat, eta nire aherreze ono jarri datuak bezala. Zebeo guk egiten ditugu akaetxak. Dik genuke kontatuko horrekin, Nik ez da. Bueno, aito, hasi ziren agaudean, eta non zogatik hasi ziren. Ez dakit oso garbiziatik hasi nintzen. Arrauna hola, ni kiroletan generalen pakete bat naiz. Ba? Zeko txarra. Eta arraunean, nekan lagun bat, aleginetatik edo patroita hola zizana orduan, pixkat gertutik ikusi nien hori, aitak ere askotan eamaten gintzen kontxa ikustea hola, akuariumian hor tabernako balkoia iregitzez benean, eta orduan guztu pixka banean. Alare, hasieran eskueloia probatu nun, kuadrilako danak hortan hasi zian, nire bai, etzan neria, hasi. Oian, bigarren saiak eran kambio, da arraunian hasi nintzen. Esan dezu, baina kirolean pakete bat zirela. Pakete. Baina, amabi urte hortan egon da, etzea izango pakete. Hain pakete igual ez. Logikak ez dekuadratzen, Xoxe ikasi edo, xoxe. Aito, baina, zer izango zenuke dakala agaunak agian beste kirol batek ez duena. Ez duna. Nik uste arraunian azte denean inor ez da hona. Esan, eskualoian futbolian ez dakit beti zegoen jendea ona sana, basekin nahi biltzen. Arraunian inorrek etzekilean ezer, da lan asko eskatzen zerbait da, baina lana inezkio, iruditzen zait danak iriste gehala azkenean puntu horta. Eta, orduan, konstantzi horrekin, talde harreman oso bila egitea, da binkulo fuertek. Nik azkenean uste dut horretik jarraitzen dela. Talde sentsazio horrekin da, oso etxeko lagunak, etxeko ambientia da kablako. Taldeko giro hori denak bat izatearen sentsazio hori, ez? Bai, honeako eta txarreako, baina bai. Bietako gainera, baina holako taldeko kirol batek, badakigu taldeko kirola eskola hola, baina agaude badaka alako batasun bat esan ezen agaude denok batea egin behar duzue koherentzi bat edo horiago lantu iztea, Asko lantzea, baina ez dut uste horregatik bakarrik handanik. Arraunian pasatzea, igual zuk zure burua aldiozu presio gehiago gutxi jarri, baina norbaitek kale iteunean taldia beha da presio handia jartzen da, orduan
Norbait motz gehatzean oso gogorraitean situazioa, orduan, genialen uste mundu guztia saiatzea lare oso bloke juten zebestela oso gogorraitean zerbait. Eta asko nabarituko duzu, ez? Ba, bueno, azkenengo urteetan egia zen, inolako problemik, nire sentsazioa talde bezala oso ondo funtzionatzen dela, ordu nola joanean gozada, da? Ba, baina entrenamenduak ere gogorrak izango dira, ez? Batzuk bai, Batzuk batzuk bai. Bortezaren, bagutxo apirilatik aurreakoak, ez? Aurreakoak, hortxe gogorrerak igual, Bai, Ba, Trantu, Luziak, Lehorrian, denbo asko, prepara horiak igual. Justo da gaina epoka bat, estropa gutxi, ez da, traineruko desentzo puntualak joken duta gutxi, trainerilako hendikan hasi gabe, orduan, denbo asko entrenatzen pasatzen zuen epoka bat, eta, bueno, batzutan pixkat astuna honelike. zeuki behar da kontutan abaguna egiteko garaiak. Garaia? Bai. Zer, norbait, arraunian hasi nahi du norbaiten ikuspegitik, edo... Edo teknika aldetik, edo... Bueno, teknika aldetikan... Bueno, denboa dedikatu berko jozula, hori azteko, denboa. Bai. Gero, beste dana, torrikoa, denboakin, baina denboa. Denboa dedikatu berko jozula egunero, eta hori jasuk baloratu nola emateun, lanakin moldatzen zean, lagunakin moldatzen zean, etxekoakin, ikotekideakin, denboa, batez ere. Abaguna kompromiso badaka kirol guztia bezala. Baina nabago bestzekoa, elikadura, pisua, eta sasoi ondean egotea. Zergatik. Ba, ez dut esango teknikak pixu gutxiak ala ez da, baina azkenean fizikoki detaile gutxiketak gero asko suposatzeak, orduan exigitzen du hori, fizikoki oso puntu honian aldatzea. Bai, bueno, elikadura, sasoia, bai. Normalean elikaduran gaina beti izatea pixua fintzea aldea, kontrolatzea aldea, ez da? Horregatik jo... Ez beti, Ez beti. Ez beti. Hor, oindala pare bat urte doin genuneko urte, gora beratxua izan zen, ez da? Eta gure entrenoriak hor beldurra zekan ez ote egitean igual. Gehiegi findu. Orduan beti esategu, janin. Jan-in. Jatea garrantzitsua da, Flako egotia bai, baina indarrak egin. Estropadak ere egiko zenituzten, Mordoxa, bai. zelako esperientzia izaten da. Ba... Azken aldian, eharra, normalean. Eharra. Eharra guztua, ez dakit, bentsat arraunian ondo indeun sentsazioa egin da... Azken aldian gehienak, alde horta tiratu, ez da? Hor, ekipoa guztua, gure buruak indea zebet eta... Bai, gero beste batzu, kontrakoa, desastre gutza. Danek egan pixka, justo jundaneko azte buruan tokatu zegu traineriletako estropeak jokatzea, igandian getean izan ginen, eta aizea hondi jaintzegun, da, bueno, pixkat ibili ginen kadete batzuk izango gainean bezala, nahiko torpe, baina, bueno, holako ere pasatzi. Eta publikoako nabaritzeu, edo fijatzea, edo ez. Nik uste publikoa gehiago fijatzea ala zein joan atzetik handa zein Hori dira, Guk izaira badaka, kanpotik beti ondo ikuste ala. Bideoak hartu da, kanpotik ondo ikuste, baina barrutik diferentia izatea. Eta gainera, zuek zeratzen nola bai, berditan dakizuenak nola behar duzuen, zein behar duzuen. Hoxe, egia, nola jun berdeun. Gero ja, lortze. Joder.
bueno, hasierak sekulako pazientzia izango guen. Hasier gusta etortzea, ondo pasatzen gurekin. Apazien. Kontxako batean parte hartu duzu, inoiz. Behin klasifikatorian, Behin. justu. Baina, Aurreko urtean, Abar, Bai. Pasaitu 10 urte traineran, behin jokatu da kontza. baina esperientzia polita, ez? Bai, esperientzia polita, bai. Gero estropa txarra izan zen, esperientzia polita. Baina kontxa, sortzen den giroa, jendea, publikoa, normalean egualdiona, ze tokatuko da, urtegen bat egualditzaka baino, iraia ziaga boztu bukaera, egualdi honamen zatia da, eta berezia izango da, ez? Netzako politena, zuk esan duzun bezala, hoxe, moilan jendia ikustia da. Naiz eta sailkapen estropa izan, jendia biltzea, eta azkenean jende tartetikan enbarkatze hori da, ez da. Ba, Hori beti da politia, ez da. Gaina, nola beti lehorrian egoten naizen, uretatik ikustia. ni hauten jugo nahi ikustea. Ikusiko beha orduan. Ba, ikusiko gara, baina kanta hori kostaldea sekulako polita da. Eta agaunak ere emango zizun beste leku batzuk ezagutzeko aukera, ez? Bai, Euskal Herriko kostako gehiena. Nikola ezautu edo entzat, hasi nintzanean kadetetan da, hola ezautzen nuen kostan, bateletan jute ginen lekuak, aiesek. Eta geroa, pixkan, ja, Kantabria aldea eta hola, baina leku mordoska bat pasaiteko. Galdetuko badezu, kai edo portu batek zer gizu gogoga. Bote pronto nola esango nuke mutrigo etortze zaitela. Mutuko. Eta ez dago pasata bai, baina eta ez bertan dago polita izango da. Molla zarra nahiko polita, kanpo kontike berria, pixka. Bestega. Baina ez agautzera polita da. Gustatzen zain nire egia. Txikia da, baina polita. Txikila, depende, Donostin aldian bai. Donostiko ere txikia da, Bai. Azkenean, molla deitze joku, portu ez, molla. Baina, Igan, intzila unibiltzea baino gehiotan bainatzea gonez, así que... baina, Eta zarrauzko gehiena. baina etzeko tokia da. Saltoka eta ibiltzea jendia, Bai. carreteratik. Uragan eta, Bai, batez bai. Zer nahi duzu agaunak? Gehiena, nik esan nuke azkenean arronian nindeten jende horrekin Agaunak. hainbeste demoa pasaet eta azkenean dala kuadrilla bat bezala. Bai. Baina, ez da, momentua konpetitzeko aukera hori da ematea dare, hori supongo kiroldanak emateula, nire kasuan arrauna izan da, eta ni behintzat biziki eskertuten alde hortatik. Gaina klubian tanetik anitia tokatzen zego guri, orduan azkenean da, ez da arraunia bakarrikan jute gara, iteko den gauza tanetan, lana orduan nahiko atxikimendua azkeneako kluba, eta bueno. Eta bian behar baino lan gehiago egiten dezua, edo jende kopurua batek, edo jendea falta delako. Danetik pixkan, behar baino gehiago, ez dakit, beti dago hor jende bat, gu baino lan gehiago egiteuna, eta, bueno, zuzendaritza eta bestetan ere bai. Baina, bueno, da ona egiteo, aldanian lagundu, eta hori, jende gehiago izango bagina, erraxago litzakela, ez da, beste klub batzutan igual, jende gehiago izatea laguntzen, ez dakit, hola, jubilatu itxon batzuk, o igual klubian lehendikan ibilian jendia,
guk badakau jendia, baina gila inoiz ez gala sobrauta ibili alde hortatik. Eta lana banatzeko aukera gehiago eduki, ez? Bai, eta gero ere bai, azkenean guk kluba aian dakau. Aian poligonoan, justo hori jo parian. Orduan, bueno, juteko ere beti kotxea hartu berdezu. Zanet, kluba eta dana herrian eukiezkeo, supongo jendiantzako ere erresagoa dela bertaratzea. Eta tailerak nuko horretzen dituzue. Bertan klubian. Aian, osea, entrenamendu bakoitzean aiatik jaitsi behar du. Terrenoz aia da, baina justo dago hori jo parian. Hor, ubegungo poligonoa da, karretera ondoan dagoena hori jo ibistean. Beko zaitia badaga. Bakiru nago. Horxe, ez dela nahiko lan. Horregatik jo, flipatzen dugu. Jokeko zenuke izaten ze helburu eduki duzun ibilbide honetan. Agaudean ibilizean urte hortan. Arraunean, helburua zen, hasi nintzanean arraunean segi besteik gabe, ezta? Gero tartian nik urte batzuk utzi eta 3 urte ez utzita izan nintzen. Orduan, bueltatu nintzanean lehenengo helburua zen, bueno, nire burua berriz baina tartian, kalondoan talde zio txiki bat eukinun orduan enekien zemoz moldatuko nintzen. Orduan lehenengo helburua zen, ikusi haber posible nun arraunean segi, nire burua pixka fiziko gire fintzen zuen, eta gero, herriko taldeakin zerbait lortzeko kapaz gehan, ez da? Zergatik hartu zenitu 3 urteko. Azkenengo urtia paroi horren aurretik, bueno, etzan izan nire urteik finena, eta ondorioz oso gogorra intzitzaiten. Orduan, horrekin batean nik nahi nituen beste gauzatxo batzuk probatu, ez da, nahi nuen begirale ibili, nahi nituen unibertsitateko beste... Bueno, ordu arte probatu nituen saltza batzutan da nahi nuen sartu, orduan, esan detena, denboa. Denboa bernun, arrauna edikatzen nion denboa beste gauzetan probatzeko, eta hori, eta azkenean urtia beha oso disgusta bukatu nula juntatu, eta esan nuen, bueno, parón. Ez zenun kompaginatu. Momentuan nenikan gogua, paroi bat behar. Gero, inun urte bat geldikan, inun bigarren urte bat geldikan, bigarren urte horren bukaeran ja gogoz nintzen azteko eta hortxe neon, baina, bueno, hortxe, baina nintzen hasi, eta gero 3. urte hortan, Artolak guain arte presidente izan denak izan zitaen B-untzila osatu nahi zuela, eta hori esan nioen, bueno, B-untzila baldin badago, kontazan gerekin. Klar, bialdi hontak ez da berdina, B-untzi batean hasi berriro pixkanaka martxartzen, edo A-untzira. Gaina, urte hortan, 9 bandera irabazi zituen, eta atetea jozian. Claro. Orduan saltan dira zen. Baina, bueno, hau Artola hori esan nion, lehenengo estropan. Osea, justo lehenengo bandera irabazi zuen urte hortan izan zen Pasaian. Bertan topatu nun. Arra joziten, lehenbizi. Nola geldik ganean da pixka nire gizen dut, eta mejora dut egon da hola, baina, hasi gila, eta gaur arte. Eta, komentzatu duzu ikasketak, unibertsitateak, agaude ezan parte, zuk ere, aitorren ezoso, pertsona izakia eskera. Horrek esan nahi du, zure ikasketak dituzula, ze ikasi zenuk? Nik ikasi ingenieritza informatikoko gradua, hementxe. Hemen pagea. Hementxe, bertan. Batzutan horreoten izan, bestetan parian belarretan, gaurko egualdia egin daola. Jendeak edo ikusten baina, sekulako zelaia dakagu, egoteko eta bainekin eta... Apriletik antartea egualdi honetan, eta kafetxo bat egin jarri, kafetxo bat. Horak aguta behar eta hogau laioa, zika. Edakagu kejatzeko agazoik. Ez.
baina zagatik ingeniaritza. Ni txikitatik handa oso kuriosua izan naiz. Eta beti gustatu izan zait gauzak itia. Itia eta nola egitean jakitia. Izan nahi gauzak eraiki, nola funtzionatzen. Ordu nire kasuan duda etzan ingenieritza edo beste zerbait ikasi, baizik eta ze ingenieritza ikasi. Oso garrunekan ingenieritzan batekin funditzala. Eta honitzen hemen behitzen informatikoa, elektrikoa, industriala, azkenean informatika aldetik funditzala. Ze musika ez dutezu? Mixa esango dut, baina azken aldian anestesia nahi zaitzen tope. Apazagau, apazagau! Jo, ez que bain gaina gira nahi dia, kontzertuta jotzen nahi gara. Berriz, asiria gai. Baina, Mikel Casares oso egabakioia duzu. Ikarri pozten ez. Guk guztu egotea estena jogeian, eta behar estena tokian guztu ditu así que... Baina musika zaparte, zuke zaletasunak edukiko dituzu ez. Bato beste, batzuk bai. Segutatzen zenzu egitea alto. Zan dizut informatika ikasietela da egile esan demua librian bena horrekin da trasteatzea asko gustatzen zen. Horretxean, traste zarrak eta tarteka nire gauzak montatu, eskua sartu. Batzetan funtzionatzen eta bestetan ez, baina pasia datea asko. Nahiko zalea nahiz pelikulak eta hola ikustekoa. Bai? Pelikula hasita bukatu ikusi serie bat, baina. Seriekin nahiz ez da gatulako afizioekan. Nik ez da. Baina pelikula bai, osea. Eta geho, tarteka ere bai, txeko garajean sartu, talertxo txiki bat gatela, eta... Ingenieritzako gauz. Ingeniero de palo. Bueno, txapuza txikik eta holari. Oia behi prometa, buenoa alto, mila eska. Ez zuri, gomidatzi batekan. Eta miraleko liakoa gugu ikusten. Agur! Adio!